ditu ja liburu gitxian ez gela kabitzen. Baina beti da nik irakurri dugu denok etxean, laurok. Eta denetarik, eta beti ez dakazu zer irakurri, ba erosiko dugu, begiratuko dugu, eta hortan, arropan ez diat emango dirua erosteko nio liburutan, bai. Liburu beti. Eta daukagu adibidez elektronik hori, baina nahiago onik adibidez, eta etxien ere nahiago dugu liburua. Ni txikitan oso gutxi irakurtzen nuen. Baina gero poliki hasi zen, oroitzen naiz eskolan ginela irakasle bat genuen, erratzukoa, miren. Eta Nafarroako olerki txapelketara edo lehiaketara aurkezteko esan zigula. Eta bueno, lagun batek eta biok esan duen, bueno, ferguazen egitera. Eta olako poematxo txiki bat egin nuen, eta ondo atera zen. Eta lehenbiziko saria irabazi nuen, eta eman ziaten diruarekin, horritzen naiz bi poesia liburu erosi nituela. Eta nik uste dut hori hartzen duela beti mugarri bezala. Dakat lehen guzina bat asko irakurtzen duela, baino asko gustatzen zaio pilo bat. Eta nik uste dut hortik atea nuela afizioa, ez? Esan nuela egun baten, ba, bueno, liburu bat irakurko dut, aber. Eta bueno, eta nik uste dut hortik. Ze geho etxean irakurleak ez dira. Bueno, eta irakurtzalea da, baina esan da izan gaztetan. Gaztetxo nintzenean, zero patatero, anti. Igual ere moda da, ez? Ai, que mierda, ai, leher, ez? Beti azkeneko momentuan laburpenak egiten aitari negar zen, ai, lagundu. Eta baino, gero igual heldutasuna hartzen zoazen enean. Eta azkenean ikuste irakurtzen ere eroso sentitzen naizela edo. Nik txikitatik ez dakit. Beti irakurtzen dut pila bat. Osea, gero badaude garaiak, eh? Daude garaiak, maiztuzun batek irakurtze, bo, hondiko intzat, eh? Batzuta, segun eta garaiak eta zakitzer, batek irakurtzen, gero... Naiz gelditzen, osea, pixkat... Niri ere berdina. Eta betatxua, baina bai irakurtzea, pues beti da nik. Habian engantzatzen zaitu liburoren batek, ez? Bai. Baten diozu hor bihazte edo, eta gero, deus ez? Salea, bai. Bai. Liburu batek adibidez engantzatu dezake? Bai. Ze puntura nio? Autobusean irakurtzen, parada apuratzen hor, oindik gane xeitea irakurtzen, hori bai, nahi engantzatu nago. Bai. Historia ona balin bada, nik uste du liburua. Bai, zure gustukoa eta. Bai, engantzatzen dizula. Nik uste ez dakit, aurkitzen duzunean idazleren bat, pues, konektatzen duzula bere idazteko moduarekin, ez duzu gehiagik jakin behar, irakurri eta interpretatu. Eta segunetan nola sentitzen zaren momentu horretan, interpretatzen duzu modu batean edo bestean, gehiagik jakin gabe horretaz aparte. Poema batekin, triste bat zaude urar dezakezu modu batean, bestean. Zer irabazten du gazte batek aixian irakurri ezkero? Ba, niretzako hizkuntza edo ondo pasatzea, txisteak, olakoak, barre egitea liburu bategaz, euskaraz txistea. Azkenean hor dinosu ostras, benetan. Edo negarre egitea behar ditzai, liburu bat irakurtzen. Azkenean sentitzea, eta negar, bai. Asko. Bai. Liburu bat lehiu duten, seguru, bai, askotan. Ni gazteleraz irakurtzen dut. Bai. Euskeraz irakurtzen nuenean, ba, izaten zen eskolatik bidaltzen zuten liburuak. Eta historia igual ona da, baino errexagoa, askoz errexagoa erderaz, ez zait. Behi euskaldun baten memoria gago. Euske liburu batzu da, gazte batzu egi ez derrigortu gauza horiek irakurtzen. Badagoz, aproposagoak diren beste batzu. Bada, nire ustez bakutsia zu bidea Isabel oso aproposa da. Bai lantzeko ezagitoz. Euskara ikasle egin ezagitu. Baina, ezkon finan izkuntzakon menperatzen duen batekin, oso ondo pasatu esake hori irakurtzen, edo antzerke ikusten, nahelako. Beste batzuk, ezaten zu, nahiago dut beste bat. Suposatzen dut helburuetako bat dela gutxienez irakurtzaletasuna bultzatzea edo. Eta oso zaila da. Irakurtza da obligazio bat, agindu bat eta osea, ez doa atuntzago. Ez dago pasiorik, ez dago. Denbora tarte bat duzu irakurtzeko, irakurri bat duzu gainera oso tasunean hor presio handiarekin, gero azterketa egin, osea, horrek ez du bat ez laguntzen. Ez dago gozatzera bideratu. Hori da. Modua orduan, esango litzateke. Bai. Arazo handiena. Nik ite dena da nire klasetan irakurtzen dugu zen. Eta txegon lista bat,
eta nire eurek zamen, bat amenua edo apurtxo bat, eta guztu aukeratu duen hori, nahiago nuke mutila banitz. Eta seksualitatea azlotute dau, hizkuntza apur bet be badeko kalekoa, orduen, jo, barre batzu botatzen dugu. Eta justu danon artean irakurtzeana, eta batek barre eta besteak tal, oso oso aberatza da. Bai, bai, bai. Eta gero ja, talde bakoitzak. Liburu berria, barri berria. Eurek auteta eben. Eurek eimen. Nik esan otzen nahi bena jarri gendun, bakoitzan bai, abilatu bai, gendun argumentuaz, eta zegoan, eta zamen hori, ba, seksua da, oso, orduan, hori. Eta ba, oso ondo di, azkenean, ozen irakurtzean kontu hori bebai, eurentzako, bai, zelan behar bain, aurrez, zelan, etzure egiten dira bebai, orduan, bai. Baina gero, beba intimoa da, beste parte batetik. Nik uste dut hori ez, negarreiteana edo ez dozu bizitzen eskolan irakurtzen baduzu liburu bat bardi. Ez da, gauza bera. Orduan bebai, bidaltzen diet, nik nire partetik irakasle moduen, etzien irakurtzeana. Sentitzeko, bizitzeko, eta gero ja, saiatzen az esaten, eurena beba irakurri beharko bela. Azkenean, jo, ez berdina, zun liburu bat jan egiten dozunean, eta dinosunean, ostras, negarrez hau zetxien, zun bakarrek, eta dinosu guak. Ez? Gazteleraz gehiago irakurtzearen arrazoia non dago? Zuen gabezi bada edo euskal literaturaren gabezi bada? Nik uste dut biak. Egin behar nuen, ez dut ezagutzen euskal literatura nolako izango den, baina egiten zait, orain, bueno, ez dut bukatu hori gertatu zait, ez dut bukatu, bai, polita liburu, baina ez dut bukatu. Euskara egiten zait, ez dakit nola esan, zuzenegia edo hitz batzuk, zakit, oso... Baina, geho bai, historioak, ez dakit, desberdinak iruditzen zaizkit, euskarazkoak eta gaztelerazkoak. Bai. Izan daiteke ohitura daukadalako gazteleraz irakurtzeko, baina desberdinak egiten zaizkit.